Euskaraldia bat da, eta aldi berean 11 dira. Hizkuntzoiturak ez baitira berberak Iruñean, Tolosan, Bermeon, Gasteizen eta Bardozen. Xarnego eskualdean, gaur egun frantsesa da hizkuntza nagusia, eta berria bizi saioak ara jo du euskaldunak inguru oso erdaldun batean nola bizi diren azaltzeko. Euskaraldiko txapak banatzen aritu dira. Talde bat, gau eskolan oinarrizko euskara ikasten ari den bitartean. Joko arau batekin hasi zuten euskaraldia eta ostirali iluntzerako poteo bat antolatu nahi dute. Bai, ikastolan lan egiten dut, beraz, euskaraz ari naiz ikastolan, eta gero iduritzen zait ikastolatik ateratzean, ba, egeski gero frantsesez ari naizela eta ingurune osoak hasik frantsesez dudala. Euskaldun behia naiz, hasi nintzen ikasten orain dela urte hainitz, eta be, hainitz galtzen dut, hemen hemen bizi naizen harik eta ingurua ez delako bateri euskalduna hainitz galtzen dut, hene euskara anzten dut. Kalean ez entzuten, fedioiten bazira ostatura edo hola ez da entzunen. Gero badakigu zahar hainitzek bajadozen euskaraz egiten dutela, baina edo haien artean, edo musean aritzean, edo baina gero haientzat da fetxeko zerbait edo hala. Eta hor behiz hasten da pixka bat aurrekin, ba, ikastola bat baita Beskoitzen, beraz baditugu bizpairu famili hemendik ara joaiten direnak. Eta badira ere hemen elebiduna sortu dute eskola publikoan, beraz hor ere pixka bat hasten da. Batzuek emaite dituzte euskal izenak edo la, baina gero frantsez ari bagira edo ez dute ulertzen zendako euskaraz ari giren. Bitxia da, zelen eta behar duzen euskal kultura be, hemen da, hemen be, bizi da euskal kultura, entzuten ditugu pertsona batzuk hor momentu honetan pilota aritzen direnak, baina euskal kultura bizi da, baina hizkuntza guti. Egia erran zaila izan da pixka bat jendea mugiaraztea eta motibatzea. Oraindik txapak baditut ez banatuak, ze jendeak izena eman du, baina ez dut lortu haiekin ahemanetan sartzea edo haiek ere dute kontaktatu. Baina gero, bai, eman ditugu ez dakit, izen emaitetan baziren 25 edo 30 bat. Bo, niri idurutzen zait gutxi dela, baina iduriz bajdu zerentzat ongi da, beraz, ala, eta lehen aldia zen ere, beraz, ez da gaizki. Euskal aldi aldean, astapenean, be antolatua izan da joko gaualdi bat, eta hor ezagutu ditugu beste pertsona batzuk, euskaldunak direnak, eta be, nik adibidez ez nekien, beraz orain badakit euskaldunak direla, eta be, orain aliko naiz edo entxatuko naiz beraiekin euskaraz aritzen, eta be, hor gaualdi untarat etorri da ere egiko auzapeza, egiko jendea ere pasatu da, naiz eta ez euskalduna izan, egiko jendea pasatu da, hola, jakiteko edo ikusteko zer zen eta bai laguntzen du. Gogoa jendeak badu hemen, fainitz. Jende batzu hori da euskara ikasten eta bo, ezin zuten euskaraldian parte hartu ez baitziren oraindik gai belarri prest zaiteko. Baina bada zerbait egiteko horren inguruan eta hizkuntza berriz bekarrikan ateratzeko eta hola. Eskola hasiko delarik debekatua da eskolaz mintzatzea. Ordin gero ahantzit dugu dena, kasi dena. Eta gero entzuiatzen beti ber ikasi gure hizkuntza. Bai, hemen egun guziz eskolaz mintzatzen dugu pixkat, batzuk gazteak ere eta tipiak zerren eta eskolan baduela hiru urte kaxe bat ikasbiekin. Ordin aurrak ikasten dute erdi denbora frantsesez eta beste erdi eskuaraz.